Eusko Jaurlaritzak aurreikusita zuen motivazio politikoko indarkeriaren biktimak aitortzeko ekitaldi bat deitzea ekainaren 26an Kursaal Jauregian. Ekitaldiaren helburua zehaztuta zegoen, torturaren eta motivazio politikoko indarkeriaren biktimen aitorpen instituzional, sozial eta morala egitea. Hauteskunde orokorren deialdia ustekabean iritsi zen eta aintzatezpen ekitaldi hau atzeratzea proposatu eta onartu genuen. Gure ustez, ekitaldia atzeratzea da, partekatzen dugun helburuari egin diezaiokegun ekarpenik onena. Ez dugu inolaz ere ekitaldi hori bertan behera utzi. Atzeratu egin dugu. Hauteskunde kanpainaren barruan ez antolatzeko Jaurlaritzak antolatzen dituen ekimenak. Bide batez, ez da lehen aldia izan, Gorrotxategi Andrea. 2019an, gauza bera egin genuen memoria egunarekin arrazoi berberaren gatik. Gure printzipioa jarraituz, ez dugu inolako polemikarik sortu nahi, gure lehentasuna baita, biktimak edozein instrumentalizaziotik kanpo uztea.